Ameriketara joan nintzen, sentimorik gabe. Handik etorri nintzen maitia, 5 milioien jabe. Orain Julen eta Asierrek Amerikaren kokalekua azalduko dute. Amerikan eta Groenlandiako lurraldeak Artikoan ziren Ohitura zaharretatik bat aukeratu dugu, amets atzamailea izenekoa. Euskal Herriko ohitura zaharretako berriz eguzkilorea aukeratu dugu. Eguzkiloreari buruz hitz egingo dugu hasiko gara. Hau eguzki lore basatia da. Bi eguzkilore mota daude. Bada espiritu txarra puxatzeko eta beste eguzkiari begiratzen diona. Eguzkilore basatia. Bilatzera eta albaldin bada ondo pasatzera. Diru pixka bat egin eta tripa betetzera. Aberastutakoan berriro etxera. Orain inuita gara eta orain antzerki txiki bat egingo dugu. Abuztuaren 3an Kolon Indiara abiatu zen. Kolon uste zuen Indiara iritsi zela, baina... Inuit Comanche Maya, Colon America, Sirius Azteca Inca, Colon America. Lautada handietan, hango tribuetan, ustura bizi ziren tipi txikietan, baina Kolon joan zen, urre ametxetan, gainan Kolon joan zen, urre ametxetan. Eta nola dator, lagun bezala eta etxe bezala. Bala, nik uste dut lagun bezala, denak elgarrekin gatoz. Indiar bat eta bakero bat lasterketa batean parte hartzen ari dira.
Eta lasterketa guztian biak parean doaz. Baina bukaera aldera, indiarrak puzkera bota du. Abilaran atera da eta lasterketa irabazi du. Ondoren bajero iritsi da eta nekaturik honela esan dio. Zu tronko egin duzu, zu motorra da gazute purrigan. Jendea Ameriketara joan zen. Hemen ez zegoelako lanik, horregatik sortu ziren euskaletxeak. Euskaletxe horiek balio dute euskal jolasak jolasteko, euskal dantzak ikasteko eta euskaraz ikasteko. Aukera dago. Munduko euskaletxe handiena Argentinan dago, Nekoetxe herrian, aurkituko dugu. Gernikako aritzetik hartutako adarra han landatu zuten eta azpian daukan plaka gogoratzeko da. Ameriketan nago hau ezin ukatu.